Gabon, Ase Luzarraga idazlea nazue, eta hemen nago esperimentzia berri bati egiten. Lehengo gunean, joan den astean, Walmapuko poesia, nazioarteko poesia jaialdira gonbidatu ninduen, eta hor, poema batzuk errezitatu nituen, eta konturatu nintzen, esperientzia gustatu zitzaidala, gustura sentitu nintzela poemak errezitatzen, eta orduan buratu zait astero aldela saiatuko naizela poematxo bat edo zerbait irakurtzen YouTubeko kanal hontan, zuzenean. Ikusiko dugu, zeatetzen da lehenengo hontan. Eta hasteko ekingo dio saio honi Kanadan bizi den lagun bati gustatu zitzaion poema batekin, lehengo gunean esan zidan, irakurri zuela, berak gazteleraz irakurri zuen, eta gazteleraz entzun zian errezitatzen, baina noski hau jatorriz euskeraz idatzita dago, eta orduan esan gustatuko zitzaiola euskeraren soinua ere entzutea, eta beraz berarentzat eskainita irakurriko dute hau, Zintia Mendozari, eta badakit ikusi eta entzun egingo duela, eta zelan ateratzen den esperimentu hau. Ez zaitut aurkitu. Kalera atera naiz gaur zure bila, eta espaloi guztiak oinen putetan dabilen jendez gainezka ikusi ditut. Aurpegi urdinak guardaosol grisen azpian. Zugandik aterpetu nahian. Euritatik aterpetu naiz ni, lehen tabernan, eta albiste etziak ikusi ditut barratik bere buruaz beste egiten pintxo lerro ordenatuek arbuiatuta. Eta hien artean ere, ez zara egon. Gizon idor bati erreparatu diot, tabernako askon zuloan argiaren eta begiraden etzai. Haren eskuan txurro bat. Txurroaren muturrean soldata eskegita, tantalodi ilunetan. Norena ote soldata? Gizonarena, txurrarena, zerbitzariarena, kalean geratzear dagoen langilearena, ez zurea. Ez lansari tantetara markurtu ez den ideia eskorrarena. Ez kikara bat txokolatean igerian dakienarena. Poltsikoko 3 euroetan kaiolatuta atera naiz, atera naute doako euripera. Igatuta dauzkat solak nire zapatarik berrienetan, eta espaloiaren miesea sentitzen dut galtzerdiak miaskatzen. Behatz lodia eskerrean, joanikotea eskuinean, berezketarik gabe. Hau izan da, lehenengo irakurketa, ikusiko dugu, ia datorren astean ere gogoz nagoen gehiago konpartitzeko, ia gustatzen zaizuen, eta bestela, badakizue. Ez da derrigor ikustia.